Segurago? Egiaztatu dituk datuak. Ondo da, jarraitu giltzen. Eta nobedadarik badago, abisatu lehen bailen, mesedez. Aio. Ez dintzu imaginatu, zer jakin duan. Ez ditut, asmakizuna guztoko, bota. Barbarak zerikusi zuzena du, bi iruzurekin. Batek, luxuzko autoen salmentarekin du zerikusia. Eta besteak, inmobiliaria batekin. Santa Poloan egin zituen iruzurak. Eta jende asko hori zen trampan. Egiaztatu duzu informazio hori? Ez dago inolako zalantzarik. Salaketa badago, Santa Polako komisarian. Barbaren kontra? Barbarak erabili izan dituen bi izenen kontra. Egiaztatzea falta zaigu. Baina iaia seguru gaude, alaxe dela. Sinistezina da, Barbarak tamaina horretako delituak egin eta arralden libri biltzea. Kalean lotxabako ibiltea baino mozorro beago dik ez da. Bai, batzutan susmo gehiago pizten du ezkutuan ibiltzeak. Guk uste baino kontu potoloagoa da. Gainera, ezin dugu baztertu, keta. Koste egiten zer sinistea, senarrak ez zeren berriz izatea. Nik uste dudana iradoketzen zabiltza. Kepare tartean dagoela, esango nuke. Bueno, baina hori intuizio bat baino ez da. Interpolek Barbararen izenean bidali du bilatzeko agindua. Eta Keparen izena ez da gertzen. Egia, oraindik ez dugu topatu Kepa inplikatzen duen ezer. Barbararen azgain izen bakarra dugu. Jose Maria Aranguren delako batena. Berazen Barbararen bazkidea inmobiliariak iruzur egin zuenean. Oraingoz ez dugu Barbara atxilotuko. Iruzur handi baten aurrean gaudela.